Bakigu herri kirolak garai bateko ofiziotatik datozela, ezta? Ofiziotan oinarritutako kirolak dira. Euskaldunok apustuako eta erronkako joera handia izan deu, eta aizkora eta harri jasotzia eta sokatira eta alako kirolak garai baten ofizio edo lanbide zian. Eta euskaldunek horiek kirol bihurtu ditugu, kirolak sortu ditugu horietatik. Arraunaren kasuan, balearrantza eta itsasontzia handik portura hurbiltzeko erabiltzen zen trainerua garai baten, baina gehien bat sardinaren eta antxoaren arrantzan ere erabilio izan. Eta pasarte bat irakurriko dizuet, gaurko gaia ondo oinarritzen duako, ezta? Arrantzaren arrakasta neurri handi batean lanean lortutako bizkortasunaren menpe zegoen. Beraz, berebiziko garrantzia zuen zenbat denbora erabiltzen zen arrain sarda ikusten zen unetik ara iristeko eta egin beharrak burutzeko. Behin arraina harrapatuta gero, portura zenbat eta lehenago iritsi, orduan eta salneurri hobea eskuratzen zuten salmentan. Arrain asko harrapatzeak adinako garrantzia zuen beraz, portura garaiz iristeak, gero enkantean prezio ona eskuratzeko.